Kontxako banderaren lehen jardunaldiaren analizia egiteko, bi aldagai hartu behar dira kontuan, batetik, nola ez, emaitzak, eta bestetik atzoko bi estropaden bilakaerak, emakumezkoena eta gizonezkoena. Emaitzei dagokionez, irekita gelditu da, emakumeen arteko lehia, eta aldez aurretik garbixan hartzegoen bezala, bi favoritoek daukate bandera irabazteko aukera. Hori jo dago buruan, baina oso oso alde txikia dauka donostiarrarekiko. 2,32 segundu. Hori ez taldea, eta gainera datorren asterako momentuz, itxaso handi xamarra dagoa eman da, ikusiko da, aste horrela doan inean ze bilakara izaten duen eguraldiak, baina bestela ere 2 segunduko aldea utza baldin bada, itxaso pixkako gaituarekin, ez da ezer izango. Estropadan bilakara idauko ionez, hiru momentu izan zituen, nesken estropadak, lehenbiziko luzian donostiarrak hori jori atzi erakutsi zion, gero bigarren momentua izan zen, zeo batik anpueltan, hori jo aurrian jarri zen, eta aldea irekitzare lortu zuen, 7-8 segundu aurretik ere ibili zen, baina azkenen gozatian, badiatik barrura donostiarrak lortu zuen, aldea murriztea hori horren gainean juntzan, azkenean esan da bezala 2,32 segunduko alde hori geratu da bilen artian. Gizonezko egitea okionez, Hondarribiak kolpe ondila eman zuen, ez dugu esango ez guztia izan zen ikan, kaidalako horiteko, baina udara joan den bezala ikusita berdintasun gaiago espero zen taldeen artean, eta berdintasun horri utzi zion bakarra zirbana izan zen, 7 segundu eta 82 eunerera erbitu zelako Hondarribiarekiko, baina Santurtzi bat eta Orio bat, 19 segundu eta 23 segundu da ikustea, baina zen etzen espero. Estropadan bilakara edauk ionez, emakumezkoetan bezala, gizonetan ere momentuak izan zituen estropadak, eta egia esan da, itxasoak eta eguraldiak horretarako bide ematen zuten. Olatua zebilen, aizea ere txizamar, eta zikinare espazegoen, kanpora joateko neikon arraza zegoen itxasua, gero barurako popare giroa zegoen, gehien bat badiatik barura, eta hor duen estropadako momentuak, neurri handi baten, bat dintzoien arabera erabaki zen, ez? Kanpora begira Zierbana Orio eta Hondarribi bigarren txandan buruz buru joan ziren, azkenean tarte gutxirekin iritsitzen ziago gara, iai elkarren gainean, baina bueltako luzean erabaki zen guztia. Hor hasieran Zierbanak aldea hartu zuen, gero Hondarribi olatu pare batekin buelta eman zion, eta alde politak izan zituen, 10-11 segundu Zierbanakiko, baina Baia barrua berriro ere Zierbanak pare bat segundu jantzizkon, eta azkenean hori, zazpi segundu koska, Hondarribin alde. Beste gainontzian lehenbiziko txandan, Santurtzik egindago denbora ikusita, 20.6 segundu atzoko baldintzetan, ematezun oso denbora ona izango zela, baina gero Hondarribiak txikitu egintzuen, eta Santurtzi bat ere aukerari gara egintzua. Beraz, bigarren igandera begira, itxasoak eta izeak emandako guztia egiten baldin badute, oraindik ere irekita dago estropada, baina bestela nesketan berdintuta, baina gizonezkoetan zati handi bat Hondarribira bidean da,